gure berriak. Kaixo, hemen gaude berriz, berriak esaten. Bai, hauek adibidez. Izotz pista bat jarriko dute berriz Bilboko La Casilla pabilloian. Euskal Kostaldeko Gabonetarako azoka Irungo fiko bat egingo da. Uno de los nuestros programako 7 ahotsariko berenak aukeratu dituzte. 2 gizon atxelotu dituzte Zarauzko garbigunean lapurtzeagatik. Berriz egongo da Inocente Gala telebista. Hasiko gara! Kostaldeko Gabonetako azoka ospatuko da ostiraletik igandera, bitartean Irungo fikoba erakustazokan. 120 erakusketariren parte hartzearekin. Hau 2012an baino 149 gehiago. Horri esker fikobara bertaratzen diren bisitarientzako eskaintzaren kalitatea eta tamaina are hobeak izango dira. Antolatzaileek adierazi dutenez. Bilbao Kirolak erakundeak izotz pista jarriko du La Casilla pabilloian ostiral honetan abenduaren 6an eta 2014ko urtarrilaren 12ra arte izango du irekita. Iazko gabonetan 30.124 pertsona erakarri zituen izotz pista ia 700 metroko azalera erabilgarria izango du eta 28 metroko eta altuerako 2,5 metroko izotzezko txirristra bat berreskuratuko du handiek eta txikiek ondo pasatzeko. Bera artifizialezko gune bat ere egongo da kargatzeko eta pertsonen segurtasuna sendotzeko. Ertzaintzaren agenteek 2 gizonezko atxilotu zituzten asteazken gauean Zarautzen lapurreta delitua egin izan egotzia. Gainditu zuten eta ikusentzunezko hainbat gailu eraman zituzten Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinari duenez. Momentu honean, Espainiako telebistan emititzen den programarik fenomenatuena Uno de los nuestros da. Programa honekin bilatzen ari direna Los Nuestros bandako bakalari abesle bat da. Programan oraindikan 7 pertson geratzen dira. Eli Guillén, David Moreno, Dacil Suárez, Edu Cayuela, Aurora Salazar, Bences Sánchez eta Sandra Polop. Nork irabaziko du? Oraindik 2 programa geratzen dira. Los Nuestros bandaren arduraduna non izango den jakiteko. Bueno, gaurkoz bukatu dugu. Interneten bidez lortu dezakezue berri gehiago. Mila esker, hurrengora arte! Orain hasiko gara, Ipuin programarekin. Adi egon hasiko garela. sorpresa bat ez esperoa. Gaur gabonak dira eta haurrak osurri daude eta beraien eskutitzak idazten daude. Ni tablet bat nahi dut. Ni telebista bat nahi dut. Iker eta Ruben lotara joan ziren, eta bere ama joan zenean Santa Claus etorri zen. Ho, ho, ho! Ze politak daude lotan, opari batzuk ekarriko dizkiet. Santa Claus joan zenean, gauza bat oso arraroa gertatu zen. Errege magoak ziren.
Opariak lapurtuko dizkiegu oso gaizki portatu dira. Arrazoia duzu, Melchor. Gaspar, zure ustez gaizki portatu dira? Nire ustez oso gaizki portatu dira. Guazen. Urrengo egunean Ikerda eta Ruben esnatu zirenean. Don daude opariak pinoaren ondean egoten dira. Bai, non daude? Baina non daude? Eta negarrez hasi ziren. 3 erregeak agertu ziren. Esplikatu ziren zer gertatu zen eta zergatik ez zeuden opariak. Eskerrik asko denegatik eta barkatu gaizki portatzeagatik. Eguberri on! Egunon, gaur gaude farrezka gunean. Hasiko gara txiste batzuekin. Bazen behin, gizon bat argal-argala zela. Begi bat bestearen gainean zeukala. Daude bi lagun kalean eta eskopeta bat aurkitzen dute, eta batek esaten du, begira, hemen bi zulo daude, begiratuko dut barruan zer dagoen, eta besteak esaten du, begira, hemen palanka bat dago, pultsatuko dut. Dago neska bat txakur bat duela, eta txakurrak titiak du izena. Neska ohera joaten da eta txakurra ihes egiten du. Urrengo egunean bilatzera joaten da eta galdetzen dio gizon bateri. Ikusi duzu nire titiak? Ez, baina gustatuko litzaidake. Zer esaten dio zaldi bat beste zaldi bateri? Brrr, ze hotza! Zegoen eliza superhandi bat eta apaisa kostiak motorrean eman behar zituen. Zein da itsu baten kolmoa? Itzalak ikustea. Badakizu nire ama balkoitik erori zela? Eta zeruan dagoela. Nola rebotatzen dut zure amak? Hau izan da dena gaurkoz. Kirol, kirol, beti kirol. Igandean Athletic Clubek Barçari irabazi zion. Messi lesionatu da, baina urtarrilan brio futbolera jolastuko du. Nork irabazik du urrezko baloia? Eta bukaeran Messiri, Cristianori eta Riberiri elkarrizketa bat egingo diegu. Berriak! Kaixo, gu beti kirol irratia gara. Lehen esan dugun bezala igandean Athletic Clubek Barçari irabazi zion. Uniainek sartu zen golari esker. Batutz gelditu ziren. Eta orain Landerrekin Messiri buruz hitz egingo dugu. Bai, Idoia esan duen moduan Messirekin lesionatu buruz hitz egingo dugu. Bueno, Messi
ruptura muskularra dauka, baina urtarrilean berriro futbolera jolastuko du. Orain nirekin urrezko baloiari buruz hitz egingo dugu. Beno, Lander esan duen moduan, orain ni urrezko baloiari buruz hitz egingo dut. Urrezko baloia irabazteko Cristiano Ronaldo, Messi eta Ribéry daude, eta orain elkarrizketak egingo ditugu. Kaixo, Cristiano, konten zaude berriro urrezko baloiaren galan zaudelako? Bai, egia esateko oso konten nago. Zure ustez aukerak dituzu? Bai, nire ustez aukerak ditut. Kaixo, Messi, zuk uste duzu urrezko baloia irabaziko duzula? Bai, nire ustez urrezko baloia irabaziko dut. Zuk ez baduzu urrezko baloia irabazten, zure ustez nork irabaziko du? Nire ustez Cristianok irabaziko du, nik ez dut irabazten. Kaixo, Ribéry, konten alzaude galan egoteagatik? Bai, oso konten nago galan egoteagatik. Zuk uste duzu aukerak dituzula hau urrezko baloiak irabazteko? Bai, nire ustez aukerak ditut. Eta honekin amaitu dugu gaurko saioa. Hurrengo aste arte eta denon partez, egun berri on! Denetari jolasak. Jolas kaxa batean 20 jolas daude. Erosi hau eta beste jolas bat opariko dizugu. Bi bider bat egingo dizugu. Tú eres más de Facebook, yo soy de Instagram, yo soy de los... Arropa margotzailea. Arropa hau alduzu margotu, besteak ez. Horregatik orain erosten baduzu deskuentoa egingo dizugu. Erosi arropa hau eta margotu ezazu nahi duzun guztietan. Elurre artifiziala! Elurrezko esprai erosten duzu eta ematen duzu jarri dezakezu? Ateetan, leihoetan, mailetan, erosi elur artifiziala! Robot magikoa. Robot magikoak egiten du nahi duzuna. Masajea, ekartzen dizu janaria, nahi duzuna. Ere alduzu itzali eta robotak lo egingo du. Ere alduzu aldu jan eta edan. Esprimirtxu ematen duzu txus eta bat, bi, hiru ez dago zer. Esprimirtxu hau ez da besteak bezalakoa. Hau, hobea da, erosi eta probatu. Munduko zukurik goxoenak lortuko dituzue. Oskarbi programa! Londresen terremoto bat egon da. Terremoto horretan 301 hil egon dira. Terremoto horretan bakarrik salbatu dira, egin dira 3 neska eta 3 mutil. Astelehenean kaskabarra handie bat egonda. Arkitu dugu 3 mutil bizirik. Agur esaten dugu Ainhoa eta Paula, bihar arte.
Cinema Channel. Gau Frozen pelikulako informazioa emango dugu. Ere bai torreko informazioa emango dugu. Frozen pelikula oso divertigarria da. Gogoratzen zara noiz txikiak direnean Anna eta Elsa, eta nahi gabe Elsak ematen dio magiarekin hilean eta geratzen zaio metxoi bat txuria? Bai, gogoratzen naiz, oso trista da eta lotan geratzen da. Frozen Walt Disney Animation Studioseko pelikula da. Estrenatu dute 2013ko azaroaren 29an, inspiratuta Aden ipuinetan. Thor pelikula superheroien pelikula bat da, estrenatuta 2011an Erreinu batean. Kaixo unon, gaur Zuzarazu programan Naroa Malori elkarrizketa bat egingo diogu. El Pilar ikastetxeko andereño bat dena. Zein izan da zure urterik gustokoena eskola honetan? Urterik gustokoena, esango nuke iaz zuekin egon nintzelako ere, azken urtea zen guretzat, 3. maila. Zein da zure kolorerik gustokoena? Kolorerik gustokoena, morea esango nuke. Etzean alduzu animaliren bat? Bai, txakur bat dut eta lur du izena. Zein da zure animalerik gustokoena? Txakurra dudanez, animalerik gustokoena txakurra da. Zein da zure janaririk gustokoena? Gehien gustatzen zaidana, postra izan daiteke? Bai, gaztasko tarta. Zein da zure abeslaririk gustokoena? Abeslaririk gustokoena? Ez daukat bat. Batzuk izango nituzke, adibidez Jon Bon Jovi, Rosette, olakoak. Zein da zure musika talderik gustokoena? Aipatu ditudanak. Zein da zure kirolarik gustokoena? Asko gustatzen zait aerobik eta step egitea. Dantza egitea asko gustatzen zaidalako. Zein da zure ametsa? Nire ametsa... asko bidaiatzea, Argentinara joatea adibidez, Kamila bezala, baietz. Zer gustatzen zaizu egitea zure denbora librean? Lagunekin egotea, paseoak ematea, irakurtzea ere bai, sofan esertzea eta telebista ikustea, horrelako gauzak. Hau izan da dena. Hau izan da dena? Bai. Oso ondo, nun agertuko da hau? Blogean. Zuen blogean. Bale. Zuzarazu! Kaixo berriz, orain famatuen gunean Bruno Mars gurekin daukagu. Abeslari bat da. Zein da zure kolorerik gustokoena? Kolore guztiak gustatzen zaizkit, baina gorria da nire gustokoena. Zein izan zen zure azkeneko abestia? Nire azkeneko abestia Grenade izan zen. Zein da zure janaririk gustokoena? Oilaskoa da. Nola deitzen da Ari Philip eta zure taldea? The Smithing Tones deitzen da. Zenbat Grammy irabazi dituzu? Bat irabazi dut. Zer gertatu zen Zilu Green bildu zenean The Smithing Tones? Ekin. Zilo Greenek esan zuen komunera zijoala, baina ez zen bueltatu. Eta hau izan da dena gaurkoz. Datorren astea
Datorren asteko programan Katy Perry elkarrizketatuko dugu. Beraz, ez galdu gure hurrengo programa. Datorren aste arte!